Gaurkoan Bilbon, pixka bat Gipuzkoako garapena eta pixka bat Gipuzkoa sarean proiektua esplikatzen eta konpartitzen egon geha, ez? Pixka bat ze pauso eman ditugun, orain artean, eta Gipuzkoatik ikusten dugu aukera paregabea dagoela eskualdetatik, badaukagulako instituzio oso bat, pixka bat garapenari lotua, ehun industrialari lotua, lehen sektoreari lotua, eta horrelako garapen maila egokia izan daitekela aurrera begira edozein lurralderen etorkizuna eta lehiakortasuna bermatzeko, ez? Ikusten da gogoeta eta eztabaida prozesuak zabaldu daudela, eremu zabaletara zabaldu beharra daudela, eta baina egin beharrekoak eta hemendik 10-15 urtetan ze kokapen edo ze eremutan kokatu nahi dugun gure esku dagola eta gaurtik hasi beharra dagoela pixka bat ditugun kezka eta zalantzak konpartituz, pixka bat etorkizun hobeago bat elkar eraikitzeko, ez? Eta pixka bat koordinazio eta instituzioen arteko koordinazioak oso garrantzitsuak diala eskualde mailan eta aurrera egin behar dela gaitasun eta gaitasun horiek landu, ez?